Siemens Gamesa lantegiak astelehenean iragarri zuen lantaldea murriztu eginen duela. Kopuru zehatzak datorren astean jakinarazi behar ditu multinazionalak, Espainiako adarrerako lantokietarako aurkeztuko duen enplegu erregulaziorako espedientea negoziatzen hasten denean. Iragarri duten arabera Hego Euskal Herrian eta Espainian 208 langile bota nahi ditu kalera konpainia eolikoak, adarrak dituen 4.000 lanpostuetako 110 hortaz. Datu zehatzik eman ez badute ere prentsan argitaratutako hainbat albistek diote, Euskal Herrian dituen 3 lantegietatik Zamudion 53 langile kaleratuko dituztela. ELA eta UGT sindikatuek astelehenean egin bezala, asteartean LAB eta Comisiones Obreras sindikatuek ere iragarri zuten, ez dutela kaleratzerik onartuko Siemens Gamesan. Sindikatu abertzaleak nabarmendu zuen Gamesak kasik inoiz baino irabazi handiagoak izan zituela. Jaurlaritza eta Nafarroako gobernua erantzule egin zituen, duela hilabete batzuk Siemensekin bat egitea txalotu zutelako. Kaleratze gehienak bulegoetan eta arazuriko gune logistikoan espero ditu LABek, eta uste horretakoa da Comisiones Obreras ere. Manuel San Juan Sarrigurengo lantokiko ordezkariak salatu zuen, langileek horrelako kasuetan ohikoa dena baino kezka handiagoa dutela, multinazionalak ez baitie oraindik argitu nor kaleratu nahi duen. Nafarroako parlamentura ere gaia eraman dute gaur. Laura Perez, Podemos ahalduguko ordezkariak, Manu Ayerdi garapen ekonomikoko lehendakari ordeari, erantzunkizuna eskatu baitio kaleratzen inguruan. Perezek azaldu du Nafarroan hainbat kaleratze izanen direla aurrikusi daitekela, eta horren aitzinean Ayerdik erantzun dio, eduki dituzten negoziazioen ondoren, Nafarroan eragin gutxi izanen dutela kaleratzeek. Azpimarratu nahi izan du lanean ari direla irtenbidea bilatzeko. Laura Perez Podemos ahalduguko ordezkariak Siemens Gamesa lantegiari eskaintzen zaizkion baldintzak berrikusteko eskatu du ondoren. Lantegiak iragarri du hilaren 23 honetan hasi nahi duela kaleratzen inguruko negoziazioekin.